Egun on berriro, horrengoan integralekin jarraitu egingo dugu, eta integrazio horretan, ba, integral motak ikusten ari ginen. Orduan, urrengo integral mota ikasiko duguna izango da funtzio razionalen integrazioa. Bueno, gogoratu, funtzio razionalak direla, bi polinomioen arteko zatiketak egiten dutenak. Hau da, bi polinomio izango ditugu, bat izendatzailean eta beste bat zatitzailean, eta lehenengo gauza behiratu da izango duguna izango da polinomio bakoitza hoien, polinomio hoien bakoitzaren maila. Bueno, beti bezala kontutan hartu, goiko polinomioaren maila, beko polinomioaren maila baino, handiagoa ala berdina baldin bada, orduan, bi polinomioen arteko zatiketa egin beharko dugula. Horrela lortuko duguna izango da polinomio bat, gehi, bigarren kasuko beste funtzio razional bat. Eta bigarren kasua izan da, bueno, bigarren kasu honetan, goran edo izendatzailean daukagun polinomioaren maila, zatitzailean dagoenaren maila baino txikiagoa izango da. Kaso haietan, zatitzailean daukagun polinomio hori faktoretan deskonposatu beharko dugu. Horren arabera aukera desberdinak lortu ditzakegu. Bueno, haietako lehenengoa izango litzateke, zatitzailean deskonposatu eta gero, erro bakunak agertzen direnean. Hau da, erro bakoitza behin bakarrik agertzen da, eta errazionala izango litzatekenak. Bueno, adibide baten bitartez egingo dugu beti bezala, hemen daukezue, funtzio razional baten integrala. Beraz, funtzio razional honetan, izendatzailean daukagun polinomioaren maila bat izango da, eta zatitzailean daukagun polinomioaren maila bikoa izango da, bigarren mailakoa da. Beraz, bekoarena handiagoa denez, lehenengo goza egin behar duguna da, izen zatitzailean daukagun polinomio hau faktoretan deskonposatu. Horretarako, adibidez, Ruffini erabiliko dut. Ruffini erabiltzeko, gogoratu, ba, indizeak edo koefizientea jartzen ditugula, eta lehenengo goza egin behar duguna da, azkeneko zenbaki honen zatitzaileekin probatu. Adibidez, minus batekin probatuko denik, bat zenbakia egizten dut, bider minus bat izango nuke, iru gehi minus bat, bi, bider minus bat, minus bi, eta bi gehi minus bi, zero. Beraz, lehenengo erroa izango nukena izango litzateke minus bata, beraz, polinomio honen faktorizazio izango litzateke x ken minus bat, dala x gehi bat, bider x gehi bi. Bider x di bi. Ongi da. Horrela izanik, nire integralean jarri dezaket, hemen daukagun integralaren berdina izango litzateke x gehi iru izendatzailean jarrita, zati, eta horrein jarriko dudana izango da, ba, bi faktoreiek, x gehi bat, bider x di bi. Bider dx. Bueno, hemen dator lehenengo pausoa funtzio razionaletan ikasi behar duguna. Behin faktorizatuta daukagula zatitzaile hori, saiatuko gara, hemen azaltzen zaigun funtzio razional hori, bi batu gai desberdinak dituen funtzio batetan bihurtzen. Eta batu gai bakoitzeko zatitzaile bana jarriko dugu. Hau da, nola bait, nik lortu nahi dudana da, zatitzaile hau duen funtzio razional bat jarri, gehi beste zatitzaile hau duen beste funtzio razional bat jarri. Bueno, baina, klaro, hasieratik daukadan funtzioa eta hemen ondoren jarri nahi dudan funtzioa berdinak izan behar dira. Beraz, izendatzaileetan ez dakit ze agertuko zaigun, oraingoz egingo duguna da, A maiuskula eta B maiuskula letren bitartez adierazi hor agertu beharko lirateken zenbakiak, batuketa hau benetan hemen daukagun polinomioaren berdina izan dadin. Bueno, nola egin dezakegu hori, nola ikusi dezakegu hori horrela dan edo ez, eta zeintzuk izan berrien A eta B koefizienti horiek. Bueno, horretarako, aparte, integrala egiten egianeko aparte hortan, egingo dudana izango da berdinketa hori adierazi. Hoda, x gehi iru, zati, x gehi bat, bider x gehi bi, honen berdina dela adieraziko dut. Hau da, A, zati x gehi bat, gehi B, zati x gehi bi. Berdinketa hau garatze baldin badet, askatu dezaket, askatu ditzaket zeintzuk izango diren koefiziente horiek, eta hor ordezkatu egingo ditut. Bueno, hori horrela izanik, lehenengo pausoa, x gehi iru, zati x gehi bat, bider x gehi bi, berdin, eta hemen faktore komunaterako dut. Faktore komuna bietan, oi bar, faktore komuna harkatu hemen kateaterako dut, x gehi bat gehi x gehi bi, jarriko ditut, eta beraz, x gehi bat, bider x gehi bi, zati x gehi bat, izango dut x gehi bi, bidera, ba, a bider x gehi bi, bueno, orduan, gehi
hau guztia zati x gehi bi ber bider b, izan etzateke b bider x gehi bat. Bueno, horrela izanik, ja berdinketaren bi aldetan zatitzaile berdina daukagu, beraz dana horrekin biderkatu ezkeo, geratuko litzaigukena izango litzateke x gehi iru, berdin, eta ia zuzenen goikoa biderkatu egingo dut. A bider x gehi bi da ax gehi bia, gehi b bider x gehi bat, izango litzateke bx gehi b. Vale, eta orain egingo dudana izango da polinomio bat, ezkerretan baldin bauket, eta eskubitan ere polinomio bat izan nahi baldin badet, ba, x-ei biderkatzen dioten gai guztiak elkartu egingo ditut, eta zenbakiak diren gai guztiak elkartu egingo ditut. Kasu honetan izango litzateke a gehi b bider x, oda ax gehi bx, a gehi b bider x, gehi gai askeak, direla kasu honetan bia gehi b. Bani, horri horrela izanik, daukat polinomio bat ezkerraldean eta polinomio bat eskubialdean. Berdinak baldin badira, esan nahi du, x-ei biderkatzen dioten koefizienteak alde baten eta besten berdinek izan behar dutela. Kasu honetan dauket bat bider x, hau da, bat izan beharko du beste aldean x-ei biderkatzen dionaren berdina, a gehi b. Eta bestetik, gai askeak ere, hiru batetik, eta bia gehi b bestetik berdinek dira. Bai? Bueno. Hemen sistema bat osatzen zaigu, a et bi ekuazio eta bi ez ezagunekin. Beraz, a eta b askatu ezkeo, ba, biak lortu ditzakegu. A izango litzateke bat ken b bezala, berdina, eta bestean, jarri ezaket, bueno, ba, iru berdin, bi bider bat ken b, gehi b. Edo, iru berdin, bi ken bi b, gehi b. Eta hortik askatuta, minus b izango litzateke baten berdina, hau da b berdin, minus bat. Bueno, hori horrela izanik, a ere kalkulatu dezaket, a izango da bat ken minus bat, berdin bi. Beraz, a berdin bi. Bueno, honekin lortu duana da, hemen dauzkaten bi koefiziente horiek zeintzu diren ezagutzea. Eta hori horrela izanik, ja goran ordezkatu ditzaket. Hau da, nik dauketen integrala izango da. Integrala a, dala bi, zati x gehi bat, gehi b, dala minus bat, zati x gehi bi, horren integrala. Urrengo pausoa. Bueno, ba, ja, behin hau dudala, egingo dudana izango da bi integral desberdinetan banatu, eta koefizienteak kanpora aterako ditut. Lehenengo hori izango litzateke bi bider integrala bat zati x gehi bat bider dx gehi minus bat, hau da ken, bat zati x gehi bi bider dx. Bueno, integral hauek ia bere alakoak dira, bat zati beko polinomioan x gehi zerbait baldin badugu, bekoari t deitze baldin badiot, justo goran izango duena izango da bat bider dx da dt. Beraz, dt zati t integralak izango liateke ordezkapen metoda erabiliz. Zuzenean, beti ere x-ek, bai, x gehi zerbait izango da, izaten dugun guztietan, horren emaitzan epertar bat izango litzateke, bekoari t deituta, ba, justo bekoaren epertarra. Beraz, hau izango litzateke bi bider nepertarra x gehi bat, gogoratu badi absolutua jarri behar dugula beti, ken nepertarra x gehi birena, gehi k. Gogoratu hauek ere lagurtu daitezkela, berretzen biderkatzen ari den zenbaki hauek berretzen pasa daitezkela gora, eta gero bi nepertarrak kentzen baldin badaude, bakar batetan jarri dezakegu bi polinomioak zatitzen. Bi pausotan egingo dut ez nahazteko, hau izango litzateke nepertarra x gehi bat berbi, kontutan izan, berbi jartzerakoan emaitza beti positiboa izango dela, eta ez dela beharrezkoa ja balio absolutua mantentzea, parenteziakin nahikoa da. Bat? Balio absolutua norbaiten mantenduko balu, ondo daukere baita, baina kontutan izan ja ez dela beharrezkoa. Eta beste guztia berdin kopiatzen dut. Ba, azkenik, nepertar bakar batetan jarriko dut emaitza, nepertarra, goran izango nuke x gehi bat berbi, eta zatitzen x gehi bi. Guzti hori, behika. Bueno, hemen izango genuke, gure integralaren emaitza. Nepertarra, x gehi bat berbi, zati x gehi bi,
guztiari deika.